Denboraldi berri bat hasiko dugu, eta aurpegi berriak ikusi nahi ditugu, zurea esaterako. Zutik, hemen, edo hemen, zuretzat lekua gordeta baitugu. Baina jakin hemen anaitasunaren kamiseta gorria jazten duenak eskertuko duela zure alegina. Horregatik deno bat egin nahi dugu. Bat egin da dena errazagoa delako. Amets eta kolore berdinak ditugulako. Anaitasunak elkartzen gaituelako. Egin zaitez bazkide. Ni aspaldi egin nintzen.